Taula gainean oroimena galtzen hasi dena gurea eta semea kunplexuz betea eta krisian dagoen gizona. Aita zainduko zuela agindu zion semeak historian zegoen amari eta hori betetzen saiatzen da. Jose Ramon Soroz eta Joseba Apaolaz ari dira lan honetan. Doan arropak eta posturak eta egiten du, baina honetzat gehien kostatu zaitena edo kostatzen nahi zaidana, behintzat hori da. Abotsa nola hitz egiten du zahar batek. Pertsonai horren gutxitze psikologiko hori edo konplexu horiek pixka bat ere gorpuztea, burumako horri biltzea, emetxe dauzka ere laguntzeko betaurrekoak, ematen du betaurrekoak izatea gutxitzearen seinale dela. Biak Javier Muguruzak eskusunia zuzenean egindako musikaren laguntzaz. Gizarte zaharkitu honetan gure adinekoen bizikalitatea da izpide. Obra honetan beste gai bat jorratzen dute gainera. Hainbat urtez gure inguruan aitasemen artean izan den inkomunikazioa. Aitaseme hauek barruko bidaia bati ekingo diote elkar ezagutzeko. Bidai honek aukera emango die modu batera isilpean egon diran kontu guzti horiek mai gainean jarri eta elkarri esateko. Aitarekin bidaia obra drama da, umore ukituekin. Etorri nahi